Egun on guztioi, egun on arratsaldeon, eta ongi etorri sail ofizialeko film berri baten prentsaurrekora. Bienvenido, se trata de la rueda de prensa correspondiente a la coproducción. Koprodukzio bat dugu, Chile, Frantzia, Alemania eta Grezia. Jesus du izena eta sail ofizialean eman dugu. Filma aurkezteko Fernando Gusoni daukagu, zuzendaria, antzezleak Nicolas Duran eta Alejandro Goik, eta ekoizleak Marian Bidu, Jacques Dumoulin eta Giancarlo Nasi. Besterik gabe galderak hartzen hasiko gara. Alemaniatik nator nire galdera, zuzendariari egin nahi diot, hasteko mila esker. Film oso indartsua iruditu zait, oso radikala aldi berean. Galdera honako izango litzateke. Argi dago baita zergatik doan poliziaren gana, ezta? Konturatzen baita arriskuak sortuko zaizkio larazok izango dituela. Bestalde, semeak egin duen krimen horrek aukera ematen du semearen eta aitaren arteko harremanerako, baina azken batean traizio bat agor aitaren aldetik. Zergatik zentratu zara hortan historia dagokionez espainolez? Erantzungo dut. Film honek aitaren eta semearen arteko harremanaren krisia adierazi du. Nola harreman horrek maitasunik ez daukan, benetan, naiz eta aita eta semearen arteko izan. Krisian dago beraz, eta horrelako muturreko gertaera baten ondoren, elkarri aurre egin behar diote, bi pertsonai horiek, eta harremanari aurre egin behar diote. Eta hortik abiatuta, filmak adierazten duena da, harremanaren oinarria ez dela hain sendoa, iragazkorra dela, eta azkenean irudi patriarkal hori, ez da, noizean behain ikusten dana, mamu antzeko bat ere bat dena, horrek ematen dizula identitatea, ematen dizula abizena, baina baita ere traizionatu zaitzakeena. Latinoamerikako eta Txileko historian gertatzen den zerbait islatzen da hemen. Guatxoaren irudia edo pertsonaia guk desente erabiltzen dugu, eta umezurtz izatearekin dauka zerikusia. Umezurtz diren gazte hoiek dira, eta kasu horietan aita semen arteko harremana ez da emozionala, ez da oso sakonekoa. Biziatua dago nolabait, gaiztatua dago. Beraz, aita honek alde batetik ez du zaindu nahi edo ez du bere gain hartu nahi egoera, eta bestalde badago hor analogia moduko bat. Alegia, aita honek badu horrelako bete behar haundiago batez, Isaken sakrifizioaren pareko zerbait, ezta? Eta bete behar supremo edo gaien hori gizartearen menpe dago, ezta? Azken batean ez da maitasun erabateko bat, semearen ganako, baizik eta erantzukizun bat, ardura bat, baina muga bat duena. Aita gorroto du, ez da egia, ez oso atsegina da aita. Prentsaurrekoa ikusten ari da.
Zorionak filmaren indarragatik. Alderdi batzuetatik Leonardo Fabioren lehen lana gogorazi dit. Nire galdera honako hau da. Lehen lana duzu hau, eta bestaldetik aktore guztiak ez profesionalak dira, profesionalak ez direnak, amateur beraz? Ia lehen filma dan, eta nondik sortu zen proiektu, eta nola aukeratu zenituen aktoreak oso ondo baitaude. Hirugarren filma dut, bigarren fiziozko filma, lehenbizikoa Carne de Perro du izena, eta zinemaldi honetan egon zen 2012an. Alejandrok 20 film baino gehiago egin ditu. No, El Club, aurreko protagonista nire filmeko protagonista izan zen, austerinitate bat iruditzen zaite bera orkestea, lan asko egin baitu. Eta Nikolas ez da aktore akademiko bat nahi baduzue, baina 7 film baino gehiago egin ditu, eta lehenbizikoa du protagonista gisa. Eta Jesusen pertsonaiaren bila biatzerakoan oso gauza konplexu gertatu zen, fizikoki, aktore gisa oso konplexua zen. Eta gainera 18 urte izatea nahi zuen, eta enuen nahi 20 urte zituen aktore bat gazteago baten papera jokatzen ari zarena. Beraz, abiatu nintzen, bilaketa horretan. 6 hilabete baino gehiago hartu genituen kastinerako, 200 gora aktore ikusi genituen, eta Nikolas aurkitu nuen. Aktore ausarta, lan interesgarria izan zen, Nikolasek ulertu zuen benetan esfortzu ezberdinak eskatzen zituela, maila ezberdinetako esfortzuk eskatzen zituela filmak, eta uste dute emaitza oso ona izan zela. Egia da, egon zela hor uzarketa bat aktore ez ziren beste batzuekin, hor azterlan bat egiten ari nintzen hiri tribuen inguruan, K-pop dantzatzen duten gazten ingurukoa eta bar. Parke publikoetan, lorategi publikoetan elkartzen diren gazte horiei buruz, baina nuen turista moduan jokatu nahi. Horregatikan aktorekin batera jarri nituen, aktore ez ziren beste batzuk ere, Nikolasek, dantza eskolak hartu behar izan zituen, baina esan bezala horra geri diran gazte horiek tribu horien mundukoak dira, eta esango nuke horrek egiatasun gehiago eskaintzen, sinesgarritasun gehiago eskaintzen diola filmera, ze badago hor erregistro dokumental bat ere. Erronka handia izan zen K-pop dantzatzea, nik ez dut inun dantzatzea, inoiz naiz joan diskoteka batera, zaizki bat ere gustatzen. Beraz hori arazo bat izan zen niretzat. Ikusten ari garen film horien artean, Txileko guztiak benetako gertakarietan oinarrituta daude. Zergatik, nondik dator hori? Ezta, errealitatea zergatik handu langai. Filmeak oroar, zinemak oroar helburu kritikoa dauka, soziala, politikoa. Eta Txilen dokumentalak oso gai handiak tratatu ditu. Politikaren arloan azken urtetako etena azertu du eta bar. Fikzioari dagokionez, errealizatzaileak lotuta gaude azken garaiotan errealitatearekin, zentzurik zabalenean. Txile gaur eguneko eguna da, material asko eskaintzen duena, ze badirudi ekonomia nolabait konponduta daukala eta horrela dijoala, baina ezberdintasun handia daude, eta eredu neoliberal oso errotua dauka, eta hori lertzen hasi da modu askotan, lertu ere, eta uste dute errealizatzaileak pulso hartzen ari gazaizkiola errealitate hori. Nire kasuan,
Txile behatzen dut, provokatzen nau, kezkatzen nau, sentiberatzen nau, beste edo nor bezalaxe. Ez zait interesatzen historia ofiziala, interesa iruditzen zait gai bati heltzea eta berri interpretatzea. Eta ez ariketa pedagogiko edo periodistikoa egitea, baizik eta neroen ikuspegia eskaintzea, neronek interpretatzea ikusten dudan hori. Kasu honetan, film honek keinu bat egiten dio gertakari benetako bati, gazte bat akabatu baitzuten, beste 4 gaztek lorategi publiko batean, Santiago hiriburuan, egoera oso gogorra izan zen, homosexuala zen biktima hura, eta orduan edabideak hasi ziren esaten neonaziak izango zirela, erasotzaileak eta bar, eta berehala horra hasi zen horlako epaiketa bat onen eta gaiztoen artean, ezta? Herritar onen eta soziopaten artean, nik azterlan bati ekin nion, ikerketa laban bat egin nuen, oso gertutik ezagutu nituen heriotza hura eragin zuten horiek, ez zaukaten zer ikusirik neonaziekin, eta danak arlo sozial berekoak ziren, antzeko lekuetan mugitzen ziren, eta aita falta zuten, bai erasotzaileak eta baita biktimak ere. Eta horregatikan hasierako bi motivazio horiek bultzatu ninduten. Beraz, historia ofizialarekin gelditzen baldin bazea nahiko aspergarria da, zine ofizialak aspertu egiten, nik uste dute egin behar dena da, dala harakatu eta saiatu ikusten nola gauza konplexuagoa diren, eta hori zinera ekarri. Hori zinean biluztu, zine oso tresna interesgarria baita, eta oso eraginkorra. Zuk aipatu duzun horren arira, errealitateko gertakariekin dagoen loturari dagokionez, 4 hiltzaile hauek etiketatuak izan ziren berehala prentsaren aldetik. Etiketa bat jarri zitzaien, eta gero ikertzen hasi zirenean, zenbait gauza sortu ziren hor mina eragiten zidatenak. Ze azken batean krimen hori ez zen ideologikoa, ez zegoen gorrotorik, ez zegoen mendekurik, antzeko jendea zen, fratrizidio bat, alegia senidea den kontra gertatu zen, eta hori oso tristea da, oso beldurgarria da. Nik ez du justifikatuko hilketa bat klase ezberdintasuna dela medio, baina tira, kasu honetan are tristeagoa zen egoera, eta nik uste dut horrelako gauza gertatzen direnean, behatu egin behar direla. Horrengo galdera, mesedez. Segundutxo bat, itzultzaileek entzun zaitzaten. Nola funtzionatzen du banaketak beste herrialdetan handetatik harago? Ze Buenos Airesera txiletar zine gutxi iristen zaigu. Bai, Latinoamerikan arazoa da ez dugula geuron zinea kontsumitzen. Eta hori lotuta dago banaketaren arauekin, ez eta esfortzu bat egiten den. Txilen 85% Amerikarrek hartua daukate, eta beraz hor gelditzen da 15% bat, eta hor txiletar filma ditugu eta mundu zabaleko beste batzuk ere bai, eta hori da zinearen minbizi handia. Gehien bat jendea zinera joaten denean, Ameriketako zine ikustera joaten delako, eta Amerikako major horren monopolioa ere tartean dago. Zergatik ezinezkoa izaten delako,
banatzaileentzat bestelako zine motak jartzea pantailan. Eta ekoizlei dagokienez, leia izugarria erraldoia daukate, ez da, beste makina erraldoi horrekin. Nik hala ikusten dut, hala ulertzen dut, eta borondate pertsonaletaz harago, badira bestelako estatu borondate batzuk ere zineari zuzenean lotuta ez daudenak, ez da, nik uste dute kultura ministerioen zorra handia hori dela, ez? Ze errealizatzaileek ezin dugu asko gehiago egin, esfortzuak egiten dira, sindikatuek, ekoizle elkarteak eta bar, baina ez da nahikoa gobernuaren babesa beharko genuke. Frantsesez egin dezaket? No. Bai, sí. Bai, eskerrak eman nahi dizkiot Fernandori, Alejandori eta Nikolasi mila esker film eder honengatik. Zain nuke, Donostiarekin duela 4 urte hasi genula bidaia hau Carne de Perrok sari bat jaso baitzuen, oso film ona zen. Gaur hemen gaude berriro, mila esker zinemaldi honi. Fernandori erakutsi baitio laguntzen jarraituko duela, ondoan izango duela. Film hau oso horrekontu txikiarekin egin da, Txilek asko eskaini digu, baina baita Frantziak, Alemaniak, Greziak, Italiak eta Kolonbiak ere. Hainbeste parte hartzaile, hain aurrekontu txiki batentzat. Zer esan nahi du horrek, Fernandok abentura ikaragarria jarri dola abian, Jos, Constanza, Biana, hoiekin guztiekin, Giancarlorekin, hoiekin guztiekin abentura ikaragarria bizi izan du. Sinestezinean dirudi, poste herrialde, ez dakit Italia ipatu dudan, Italiak ere ekarpen garrantzitsua egin du. Torino Film Laben bitartez ekarpen bat egin du, beraz mosaiko oso bat daukagu hemen. Baina talento haundia dagoenez, mosaiko horrek ez ditu karri predatzaileak bakarrik, baita zaleak ere. Nikolas, kosta zaizu dantzatzea eta beste estena fuerteak egitea? Bai, Virginia zan, bai. Gusto nirekin galdu nuen virginitatea eta gero errazago egin zitzaidan. Ez zitzaidan hain zaila egin. Zailago gertatu zitzaidan dantza egitea. Egia esan behar baldin badut. Ez daukat inhibizio askorik beraz ez zanen gogorra izan. Gainera neska nire lehenengo neska laguna zen, garai hartan ala zen, beraz ez zegoen traumari, konfiantza handia zegoen bien artean. Más difícil fue Zailago izan zen, estena homosexuala, bai, hori oso fuertea izan zen. Eta ikerketa pixka bat egin behar izan nuen, lagun gehi batzuk bat ditut, eta eurekin hitz egin behar izan nuen, jakiteko nola gertatzen zen. Ez zen hain zaila izan. Inhibizioen aldetik ez benetakoa behar zuen izan. Hori zen helburua, benetakoa izatea. Geldiarazi behar izan genuen. Ze, azten baldima naiz, ez dago atzera bueltarik. Eta montaia ere asko kostako zen, ez da? Bi estena fuerteagoa ziren gero ikusten dienak baino, beraz imaginatu dezakezu. Zerbait erantzi nahi nuke. Sexo estenai buruz zerbait esan nahi nuen, esplizitua da oso, esplizitua dira oso, baina badute zergati bat, helburu bat. Errelatoarekin lotuta dagoena. Nire azterlana egin nuenean eta ikusten nuen horren harira, Nikolasekin hitz egin da, beste gazte batzuekin hitz egin da.
ez dago, sexualitateari dagokionez, ez dago horrelako jarrera erabateko bat, ez da esaten bisexuala, heterosexuala edo homosexuala edo pansexuala, ez. Hor gorputz bat, beste gorputz batekin batzen da, plazer bila, maitasun bila, dena delakoaren bila. Definizio horiek, nahiko zaharkituak iruditzen zaizkie gure gazteei, eta uste nuen hori islatu behartzela filmean. Gainera, sexua arlo publikoan planteatzen dira lekurik ez daukaterako etxean. Horregatik, lorategiak dira polis berri moduko bat, eta hor elkartzen dira, edaten dute, dantza egiten dute, sexua izaten dute, eta gehiakeria gertatzen dira. Orduan hori ere egin nahi nuen, alegia sexua leku publiko batean modu desinhibituan arduratu edo erakutsi nahi nuen, ez dago inolako arazorik. Sexua genitala da, eta hori erakustea ondo zegoen, ez dut uste pekatua denik, ez dut uste zer txarra denik. Eta gauza bera lagunarekin daukan harreman horretan. Gu sistema neoliberal muturreko baten menpe bizi izan ginen. Diktadura militarraren bitartez hori inposatu zitzaigun, oso eredu gogorra muturrekoa izan zen. Ondorioz, espresionik onenean, eren bat populazioaren, eren bat gutxien sistemaren kanpoan utziko du. Bazterkeria, bakardadea biziko du eren hori. Eta Txile adibide bat da, neoliberalismoa laboratorio moduan inposatu zen, ezarri zen, Thatcher eta Reagan eta horiek iritsi aurretikan. Norbanakotasun muturreko batetan dago oinarrituta, ez norbanakoaren askatasunean oinarrituta, baizik eta bakardadera batekoan oinarrituta. Eta hori ikusten da baztertuta dagoen sektore horretan, eta hori erraldoia da. Ez, badirudi hor sistema arribitxi moduko sistema bat dagoela funtzionatzen duena, eta bazterkeria ikaragarria da. Era guztitako ezberdintasun sozial eta ekonomikoak dauden, benetan maila ikaragarrian. Ondoriotako bat da erabateko bakardadea. Eta bakarrik ez egoteko modu bat sexua da, ez? Ansiaz betetako sexua, betetzen zaituen sexu hori, bilaketa modu bat da gazten artean, baztertuta dauden gazte horien artean, maitasun sakona, edo sakoneko maitasuna dirazten dute hori guztiak. Eta nik uste dut horrela ikusi behar direla sexu estena horiek, ez? Bakardadari aurre egiteko modu itxu bat, horrela ikusi behar dugu, ez? Modu bakarra baita. Paria batzuk dira gizartearen aldetik, ez dira irabazleak, ez dira arrakastatsuak. Eta tabu guztietatik aldentzeko saiakera bat ere badago nire belaunaldian. Ja ez daude bisexualak, lesbianak, homosexualak, ez, hori bukatuko da. Espero dut bukatzea, ez dago, gu dena jakin nahi dugu, dena bizi nahi dugu, behar badak gero eta urrunago daude etiketa horiek. Beraz, ongi etorri geroko orgiara, behar bada itxi beharko genuke aretoa, itzali argiak, Hotel Londres eta 102 garren gela. Horrengo aldera mesedez? Zorionak,
filmeagatik oso sartan da, eta oso eskerroneko gaude, baita zinemaldiare horrelako apustuak egiteko. Atzo poloniar film bat ikusi genuen sare sozialetan kritika handia jaso duena, indarkeriaren inguruan nihilismoa edo ekarri zuen arira, kasu honetan berriz gaurkoan askoz harago dijoa. Fernandori zenbat denbora behar izan zenun, galdetu nahi nizuke, eta zer gertatuko den banaketarekin, ze hor oinarrizko arazo bat dago, pentsatzen dut Europar merkatura etorriko dela gehiago, baina hor ere ez da erraza izango ditu bere zailtasunak. 3 urte behar izan genituen filma egiteko, 3 urte eta gehiago, idazketa prozesuaren hasi ginenetik filmatzen bukatu duen arte. Jaketa Marianekin 2010-etik ona daramagu lanean, eta Giancarlorekin 2-3 urte daramatzagu lanean. Gero bestelako bazkideak lotu zitzaizkigun, bildu zitzaizkigun, ekarpen ekonomikoa eta artistikoa eskaini ziguten horiek, bazkide alemana, kolombiarrak, greziarrak eta bar. Eta horrela pixkanaka egitura finantzario bat sortzen joan ginen, eta prozesu artistiko garatzen joan ginen, produzioaren zati batzuk leku ezberdinetan egiteko, hartara herrialde ezberdinak modu aktiboan parte hartu zuten, ez bakarrikan alderdi ekonomikotik. Bai, film honek ditu konplexutasun batzuk, sexu estenak, indarkeria estenak daudelako, baina uste dut baita ere gai handia jorratzen dituela. Gai oso arketipiko bati heltzen dio, aita semen arteko harremanari hain zuzen ere, beraz gai globalak dira, unibertsalak dira gure iruditeria kolektiboan daudenak, eta beraz ikusentzuleen gana iritsi daiteke. Torontoko zinemaldian egon berri gara, eta harrituta geratu ginen, ez bakarrikan kritikengatik, baita ikusentzuleen erantzunagatik. Eta uste dut hori sintoma ona dela, ikusi beharko da, zer gertatzen den, alegia, banatzaileek ez dezatela beldurrik izan. Ze hemen pelikula honen, film honen bokazioa narratiboa da. Ez du hermetiko, ez du itxia izan nahi, ez du zurruna izan nahi. Bueno, ni konfiantza daukat aurrera egingo dugula, baina oraindik estreinaldi komertzialak egin behar ditugu, eta ez dakit oso ondo ze emaitza ematen ari diren. Marian eta Giancarlok behar badak gehiago jakingo dute, baina nik uste dut hori dela panorama une honetan. Film hau ekoiztea borroka bat izan da. Baina bazkide guztiek autore hau argitarakarri nahi genuen, hori izan zen gure lana, ez da bat ere merkantila, bat ere komertziala, banaketa zaila izango da, leko guztietan, Alemanian bezala Txilen, ze filma erradikala da, hori argi dago. Film honek Amerikar monstruoi ere aurre egin beharko die. Baina guztiok ekoiztuz, batera ekoiztuz, indarra sortu dugula esango genuke. Eta nik uste dut borroka egin behar dugula film hau ikusi dadin, jendeak ikus dezan. Protagonisten ahots horiek entzun daitezen aurrera jarraitu behar dugu, lanean jarraitu behar dugu, eta horretarako zinemaldiak ezinbestekoak dira. Filma hemen egotea oso garrantzitsua da. Eta zirkuitu hori, zinemaldien zirkuitu hori hor egotea ezinbestekoa da. Fernandorekin elkar hartuta lanean jarraituko dugu, eta azpimarratu nahi dut berriz ere, oso garrantzitsua dela uste dugu, gure belaunaldientzat bezala, etorkizunekoentzat ere. Bada beste galderarik?
Hola, ¿qué tal? Nola azalduko nizuke nik esan nahi dizudan hori. Film ederra, bikaina, iruditu zait. Ikusi duenetik onena izan da, baina errelato osoan zehar, ikusita sinematografikoki zoragarria zela, zalantza morala sortu zaizkit proposamenari dagokionez. Oso arrisku handia hartzen du film honek. Zuzendaria naizen aldetik, eta homosexuala naizen aldetik, nik galdetuko nizuke biktima nun geratzen den zure filmean. Krimen argi dago, ordaina ere bai, baina biktimaren aldea behar falta zait. Bai, oso galdera interesgarri iruditzen zait. Zuke historio bat behatzen duzunean baino alderdi makrotik ikuspegi asko daudela. Horregatik nik lehen aipatut historia ofizialik enuela sortu nahi. Alegia, osagai batzuk hartzen ditut, fikzio lizentzia ugari hartzen ditut, eta ikuspegi bat aukeratzen dut, eta norabide bat aukeratzen dut. Eta norabide horretan, biktima niretzat gorputz bat zen. Joku moduan erabiltzen zena, eta azkenean gorpu bat bihurtzen zen. Biktimarioan zentratu nintzen ni. Hor zentratu nire hausnarketa. Zergatik? Nire lana eragin zuena izan zen, prentsak oso modu zurrunean ekin ziola interpretatzeari. Eta horregatikan zuhurra iruditun zitzaidan ikuspegi horretatik abiatzea. Bestalde, gazte horiek, biktimario horiek ezintasun edo gabezia afektiboa zituztela, aitaren falta hori, beti ere Txile neoliberal kastratzaile horretan, eta une jakin batean, azpian dagoen eguneroko indarkeria hori atera egiten da, borborka ateratzen da. Etzegon aurreko belaunaldietan zegon horre tiranno handi batetaren kontra egiten zen, gure belaunaldia dagokionez azpian dago, ez da agerikoa tirano hori, baina indarkeria hor dago. Badakit nola ez nire film honek sentiberatasun bat eragingo duela, oinarrian badagolako krimen edo gehiaikeria gehi horri dagokionez. Eta behar badagia da, ez dela hausnarketa handirik egiten biktimari buruz, baina hemen gauza beldurgarriena da, azkenean euren artean elkarrak akabatzen dutela, anaiak baitira. Testu inguru bereko anaiak direlako. Eta gainera, nik uste dut zinean, ohituta gaudela Ramboetara, ez da, hartu metralleta bat eta vietnamitak akabatzen ditu, banalizatu egiten da beraz indarkeria. Baina indarkeri hori gugandik gertuago ikusten dugunean, hori sufritu dugunean, edo ikusi egin dugunean, edo familian, edo auzoan ikusten dugun indarkeria hori etortzen zaigunean, noski horren larritu egiten gaitu, gertu dagoelako. Gainera, erosoagoa da alde bakarreko azalpena dela ideologikoa, dela homofobikoa, eta horixe eman zen Txilen ere, deserosoagoa da esatea 100.000 gazte daudela aukera falten ondorioz, etorkizunik ezaren ondorioz, bakardadearen ondorioz, gai izan daitezkeenak etorkizunean krimen bat egiteko. Hori oso zaila da irensten eta onartzen. Nik uste balio hori duela. Nola nahi ere, biktima hor dago, presente dago. Hau oso interpretazio pertsonala da.
Azken batean, nik, aitak, biktima jaso egiten dut, ezta? Zergatik semea, biktimarioa poliziari entregatzen dio dalako. Errazago zen esatean nazioa dira, zergatik lasai geratuko ginalako. Bueno, hor badago mitologia bat, nazioa dira beraz badago nondinorako bat edo homofoboak ziren eta bar, bueno, horrekin lasai geratzen dira. Geratzen gara. Ez. Olako gazte asko dago eta bihar Txilen, Latinoamerikan, bazterkeria dagoen gizarteetan gertatu egingo dira horrelako gauzak. Bai, hori ulertzen dut. Baina berdin zaite biktima gai izatea, neska bat izatea eta bar. Ez, besterik gabe, ez egote hori, biktima ez egote hori. Egia da bukaeran jasotzen duzula eta azten horrek lasaitu egin hau nolabait, ez? Nolabaiteko zalantza sortu zaizkite, ez? Alde moraletik, bueno, kezka bat neukan, ez da? Baina bukaeran lasaiago geratu naiz. Biktima gorputz moduan hartze horrek eskatzen ninduen. Ez egia da gorputza zentratzen naizela, eroidizatua, hila, alkoholizatua, gorputzari buruzko hausnarketa hori dago. Horregatik esan dizut lehen hori nahita egin dudala biktimaren biografiaren nahi sartu, biktima gorputz bat da. Baizik eta gazten jokuen aldetik nola sortzen dan gertakaria hori, ez? Azkenean indarkeria ekintza izugarri bihurtzen dana. Narratzeko erabakiekin ere badauka zer ikusia horrek. Kaixo berrizari. Nikolasi, lehen aipatu den zerbaiten inguruan, ez? Belaunaldi berrien inguruan bisexualitatea nola gauza oso arrunta den. Orain, zinemaldian ikusten ari garen film bati buruz, Rara izeneko horri buruz, zuzendariak esaten zuen nola Txilen legeztatu egin behar den ezkontza homosexuala, eta baina ez modu friboloan, baizik eta seme-alabak izateko modu egon dadin, eta bueno, nire galdera da. Zure belaunaldian sexualidadearen gaia zer da gai edonesta bat, edo normaltasunez ikusten da baita ere bikote hoiek adibidez umeak izatea, bikote arruntak izatea eta leku bat izatean, bai? Era bat. Esango nuke, nire belaunaldiko gehienok aldaketa hori nahi dugu. Denon kontra joateari ustea nahi dugu, bizi gaitezen libre, izan gaitezen libre eta ustezagun jendea libre izan dadin horregatikan, eta hori nahi dugulako daude hainbeste martxa, hainbeste manifestazio eta bar. Nik uste dute hori da gu pentsatzen duguna, nik behintzat ala ikusten dut, eta lagunekin ere hori horrela ipatzen dut, hori da espero dudana. Lehen aipatutakoaren aritik. Ez dut sakon ezagutzen gaztearen jarrera, ez dakit kuantifikatu daiteken, zenbatu daiteken, baina nire irudipena da, sexuari dagokionez etiketa horiek gehiegi markatzen gaituztela, benetan beste aukera moduan ikusten da, guraso bakarra izatea, eta nire belaunaldian ikusten dut, baita hemengo Europako lagunak ere, behar bada gizon gehi baten eta neska heterosexual baten artean aurrak izatea, aukera hori ikusten da. Nik uste datozen belaunaldi horiek naturalizatu egingo dituztela egoera horiek guztiak, behar bada garai batean ikusten ez zirenak.
Gutako bakoitzak jarrera bat izan dezakegu ezkontza homosexualaren inguruan, baina posible ez dena da hori legeak ez tratatzea, ez da beste lege bat behar dugu, eskandalagarria da. Bestalde, nire herrialdea katolizismopean dago. Eta behar bada hori da zailena, behar bada horregatik zenbait gauza Txilen ez dira legalak. Nik esan nun jangoikoa sinesten dudala, baina naiz katolikoa. Ez altzen nidan esan gaztinean katolikoa zinela, ez. Katolizismoak askatasun askorekin amaitzen duela, esango nuke oso arruntzat dauzkagun askorekin. Bada beste galderarik? Hemen bukatuko dugu beraz. Mila esker denoi, talde osoari.